Bueno, Parisen ondo ibili gea, euskal musika landu dugu, hango abes batzekin batera, eta estrenatu dugu David Azurzaren San Jakereserat obra. Obra hau, 3 taldentzako inda dago, 3 korotako, eta solista parte badauka, gero koro normal bat, eta gero gran koro bat. Landu duguna da, hemengo folklorea gehien bat behaiekin, behaiek eskatzen dutena da urtero talde bat gonbidatzen dute eta bertako folklorea lantzea, ez? Orduan eman ditugun kanta guztiak eta behaiekin kantatu ditugunak euskeraz izan dira. Uztailean Madrilera goaz, proiektu bat sortu da, Zenobia konsort taldea antolatutako ziklo antzeko gauza bat. Estatuko talde batzu joango dira Madrilera antzinako musika lantzea, batez ere Talisena, eta haren artean gu gaude. Beste bat Tenerifeko koro bat, gero Zaragozako 2, eta beste Madrileko beste talde batzuk badaude ere. Han egongo da Peter Phillips, Talis abes batzen ospetsuaren zuzendaria, han egongo da. Bai, Abilan ere, asteburu berdinean beste kontzertu bat emango dugu, Abilako gaztelu batean. Bai, herri mediebal baten. Bai, noski, behin Parisera junta ezkinan barruan sartuta egongo. Bai, programatuta geneuzkan hemendik bai ensaioak eta bai kontzertuak beraiekin, baino, 10 egun izan dira eta aukera eman du denetarako. Egualdi honakin kanpoan, egualdi txarrakin museotan eta baina bai, aprobetxatu dugu denbora. Bai, ja urte batzu damatzagu hemen kantari eta bai, sendotuta gaude, eta betire mutilen faltan, baina animatzen dugu jendea etortzea, batez ere mutilak eta baju balin badia, hobeto.